Bat. Aurreko erakusketan, ekumeneen, ikusi genuen puntu batean hasiko gara, Elkanoren garaiko ezagutza geografikoak zein ziren testu inguruan jarriko dugulako. Tarte labur batean, Magallanes eta Elkanoren mundu itzulia zitze ginoi da, baina Magallanes bidaiaren erdian hiltzen eta ezin izan zuen munduari bira eman. Beraz, munduari bira eman ziona Elkano izan zen. Garai hartan, kolonek, besteak beste, antzinateko ikuskera geografikoak zekartzan. Hemen eskuinaldean, eta nahiko argigarria dena uste dut, antzinakoek errenazimendura arte uste zuten lurraren tamaina daukagu, greziarrek egindako neurrietatik zetorrena. Eratostenesek lurraren zirkunferentziaren neurri zuzena egin zuen, ezkerreko irudian ikusten den bezala. Beste geografo greko batek, Posidoniok, beste neurri oker bat hartu zuen, eta eskuineko tamaina hori atera zitzaion. Benetako tamaina baina askoz txikiagoa zen garai honetara arte iritsi zena. Hau da abia puntua, jakina zen lurra esferikoa zela, zalantzarik gabe, baina uste zutena baino handiagoa zen. Hau da Pazifikoko bidaian aurkituko duten gauzetako bat. Bi. Irudi ofiziala Ptolomeoren geografia zen. Longitudean hedatuago zegoen mundu bat, non, jakina, ez zegoen Amerika eta, gainera, Indiako ozeanoa laku itxi bat zela uste zen. Hemen ekumeneen ere ikusgai izan genuen faksimile bat dugu, non munduko mapa Ptolemaikoa ikus daitekeen eskuizkribu faksimile perfektu batean, urrezko miniaturekin, pergaminoa imitatuz, eta abar, 1460 inguruko Vatikanoko liburutegian kontserbatzen den batena. Hori da kolonen garaira arte existitzen zen irudi geografiko ofizialaren mundua, arkaiko samarra. Mugarri garrantzitsu bat dago. Kolon Amerikara iritsi da, Amerikara iritsi dela jakin gabe. Bere kalkuluen arabera, Ptolomeoren mapan agertzen den lurraren zirkunferentzia txikiagoarekin distantzia bat egin du eta Asiako kostaldera iritsi dela uste du. Horregatik deitzen diote horrela, bera Indiak bilatzen ari zelako, leku abstraktu gisa, non garai hartako produkturik garestienetako batzuk iristen baitziren, espeziak, besteak beste. Ikusiko dugu, baina munduari egindako lehen itzuliaren helburua etzen munduari bira ematea, ez da esplorazio eta konkista bidaia bat egitea ere, baizik eta espezien jatorrira iristea, bitartekariak saiesteko edo portugaldarrek lortutakoaren monopolioa izorratzeko, gero ikusiko dugun bezala. 3. Beno, hau Juan de la Cosaren karta da, eta jatorrizkoa Madrilgo Untzi Museoan dago. Penintxulako, Europako eta Afrikako kostaldeak ikus daitezke hemen, eta Amerika agertzen den lehena da. 1500. Urtekoa da, eta aurreko testu inguru gisa jartzen dugu hemen. Mexikoko golkoa eta Kuba eta Dominikar Errepublika eta Haiti uarteak ikusten dira. Une honetan, mugagabe uzten du maparen muturretatik gertatzen dena, ea gain jartzen diren ala ez. Ameriketara iritsi da, baina munduaren muturrak ez dira ezagutzen, eta Kolon, haien artean, Indietara iritsi zela uste du. Aurkikuntza horretatik aurrera, Portugalgo erregeak bere partea eskatzen du eta Tordesillaseko ituna sinatzen da. Tordesillaseko itunak Kabo Berde Artxipelagoaren 360 legoa mendebalderantz linea marrazten zuen, eta lerro horren ekialdean geratzen zena Portugali zegokion esplorazio ondorioetarako, eta mendebaldean geratzen zena Espainiari. Une hartan etzekiten nondik zioan antimeridianoa, izan ere ez zitzaien asko axola, baina hori izango da Moluken garaian sortuko den arazoa. 4. Tordesillas itunaren erreplika faksimile bat da, gaur egungo kontratuak bezala egiten dena, arras kontratu bat. Bi kopia egin ziren, bata portugesez, Juan de Portugal erregeak sinatua, eta bestea gaztelaniaz, Fernandok eta Isabel Andreak sinatua, eta dagozkien berunezko zigiluekin trukatu ziren. Eta horri buruz, bada aipamen bitxi bat, Frantziako errege garaikideari egozten diotena. Erakutsi ezadazua danen testamentuaren klausula, zeinaren bidez mundua Espainiarren eta Portugaldarren artean banatzen baita. Eta zuek zergatik banatu duzue mundua inor kontuan hartu gabe. Beno, esan dezagun garai hartako aita santuaren babesa zutela, Espainiarra baitzen. Baina, hain zuzen ere, une hartako iberiar potentzia handien artean mundua erdibitzea erabaki zuten esplorazioetarako. Laranja erditik moztua bezala. 5. Honekin lotuta Kantinoren karta daukagu, egileak horrela deitua, gutxi gorabehera 1502 datatua.
Erregearen errolda da, hau da, mundu ezagunaren irudia, Portugaldarra, Amerika ere agertzen da, eta garrantzia du, ezagutzen den lehen mapa delako, edo zaharrena, Tordesillaseko itunaren lerroa marraztuta duena. Hasierako akordioa 100 legoa inguru ziren mendebaldean, eta Portugaldarrek, ziur aski historiak utzi duena baino gehiago zekitenek, Amerikarako distantzia ezagutzen zuten eta esan zuten. Ez, eraman arantzago, aurkitu diren lur berri horietatik zerbait hartzeko, izan ere, gaur egungo Brasil bihurtu direnak. Ez da kasualitatea portugesez hitz egitea Brasilien, eta hori guztia hemendik dator, bateragin eremu horretatik. 6. Beste urras garrantzitsu bat emango dugu, ekumenerren erakusketan ikusi genuena, orduan konturatzen baita aurkitu dena kontinente berri bat dela, eta ez Asiako zati bat. 1503 inguruan, Ameriko Bespuzioren Mundus Nobus karta nautikoa argitaratu zen. Bertan, Espainiarrentzat eta Portugesentzat nabigatu zuela esanez, gehitu zuen zeharkatu zituen lurrak, ustezko Indiak, ezin zirela Indiak izan, oso handia zelako, gure Asia, Europa eta Afrika bezain populatua zegoelako, mundu berria zela eta abar. Karta horren bertsio inprimatu bat mapa hau egin zuen kartografoaren gana iristen da. Martin Walsi Müller. Historiako mapa garrantzitsuenetako bat da. Mural silografiko bat da, hau da, xaflak zurez zizelkatuta dituena, 12 orritan banatuta. Ale bakarra gordetzen da, naiz eta jakin inprimatutako 1000 kopia egin zirela, eta Estatu Batuetako Kongresuko liburutegian dago. Han Amerikako jaiotza agiria deitzen diote eta estimu handitan daukate. Zergatik? Izan ere, Walsi Müllerek, Amerikoren kontakizunak irakurtzean, oker interpretatu zuen hura zela Mundus Nobus, mundu berri hori, aurkitu zuena. Amerika deitu zion testu batean, Amerikoren omenez, bere aurkitzaile ospetsuaren omenez. Amerika deitzen dio kontinente berri horri, mapa honetan idazten du eta hau da gaur egun Amerika horrela deitzearen jatorria. Ale hau bakarrik geratzen da, baina beste bat agerliteke, kopia gehiago zeudelako. Garrantzitsua. Amerika agertzen da lehen aldiz, oraindik izenik gabeko ozeano batek Asiatik bananduta, Japonia ere erakusten da. Grafikoki, horrek kantzinako geografiatik geografia modernora igarotzea dakar. Hemisferio bikoitzeko lehen mapa irudikatzen du. Bide batez, hemisferio bikoitzeko mapei buruzko erakusketa bat dugu IGN-eren egoitza nagusian. Izan ere, antzinako mundua, Claudio Ptolomeorena, Alexandriako kosmografoa, jada ez da sartzen erdi aroko mapamundi zirkularraren eredu tradizionalean. Orduan, bada beste hemisferio bat, Ameriko Bespuziorena, Amerika agertzen denean. Japoniak munduaren tamainaren kontzeptuarekin oraindik zegoen akatsa erakusten du, ia Amerikako kostaldeari itsatsita dagoelako, baina hala ere hau funtsezko urratsa da munduaren egitura nolakoa den jakiteko. 7. Ikus ditzagun balentria honetako pertsonaia nagusiak. Fernando edo Hernando de Magallanes portugaldarra, urte askoan bere herriarentzat zerbitzatu zuena, erren ere geratu zen eta ez zuen uste bezala saritua ikusi, Portugalgo erregearekin gatazkak sortuz, eta horregatik Espainiari bere zerbitzuak eta espezieriara iristeko plana eskaini zizkion, baina, dakigun bezala, bidaiaren erdian hiltzen. Elkano, Getariakoa. Hau da Getariako bista. Atlas batena, Teixeirarena, 1624koa. Han egon denak ondo baino hobeto identifika ditzake Getariako sagua, portua eta abar, eta ondoko horrian Zumaia dator. Penintxulako kostalde guztien deskribapena da, helburu militarrekin, hain zuzen ere. Antonio Pigafetta, kronista. Berari esker asko dakigu espedizioaz. Pigafettak ez zuen lan ezagunik, garai hartan bikain deitutakoa zen, hau da. Lanik gabeko tipoa, aisia eta eraginen bat duelako apuntatzen dena. Lanik ez zuenez, beste gauzen artean, egunkaria egiteko denbora izan zuen, upelgilea, bizargina. Zirujaua. Edo marinela izan beharrean, bikaina baitzen. Gainera, Magallanesen oso lagun leiala zen. Izan ere, Pigafettaren kontakizunean bitxia da Elkano ez dela behin ere aipatzen, naiz eta bera izan itzulerako ontzia gidatu zuena. Behar bada matxinadan parte hartu zuelako eta etsaitasunagatik. 8. Beste alde honetan beste pertsonaia batzuk ditugu. Carlos erregea, haren koinatua, Juan Portugaleko erregea,
Rui Faleiro, bidaia hori planteatu zuen kosmografoa, eta Kantauri itxasoko kostaldeko 17. Mendeko mapa, Legionis Bizkaie et Guipuzkoa et ipusi zenekoa, hau da, Leon, Bizkaia eta Gipuzkoako eskualdeen mapa. Eta hemen bitxikeria, Gipuzkoa aldean toponimo bat agertzen da, Elkano, Getaria eklipsatzen duena. Horri buruz bada historio bitxi bat. Elkano hiruzpalau baserri eta ermita bateko herri txikia da, eta ez du interesik mapa honetan agertzeko, ez da penintxulako mapa batean ere. Hala ere, munduari bira eman ondoren, garrantzia hartzen du, eta Ortelius kartografo holandar batek Elkano errotulatzen du eta ondoan dagoen portu garrantzitsua, Getaria, ezabatzen du. 9. Orduan, aurrera egingo dugu irudi kartografikoarekin beste aretoan. Hau da 1516. Urteko Alemaniar egile beraren beste horma mapa handi bat, bestea 1507koa zen. Funtsean, Portugalgo errege errolda baten bertsio inprimatua dena. Atzera egiten baduzue, Kantinoren kartaren antzandia du, Tordesillaseko meridianoa agertzen denean, ia errege errolda baten kopia inprimatua da. Hemen, Ual Simulerek, dagoeneko akas bat egin duela oharturik, ez du berriro Amerika izena erabiltzen, eta izatez, izen hori behin bakarrik erabili zuen, eta berehala zuzendu zuen akatsa, baina izenak iraun egin zuen azkar zabaldu zelako. Zer ikusten dugu hemen? Mapa honek karta marina navigatoria Portugalien navigationes izena du. Portugalgo navigazioetatik egindako itsaskarta. Eta, besteak beste, Afrikako kostaldearen hegoaldean Manuel erregea agertzen da zetro batekin, gurutze kristau batekin eta Portugalgo banderarekin. Portugaldarrek ibilbide horretan zuten nagusitasunaren alegoria gisa. Zergatik? Izan ere, 1488an, Portugaldarrak Indiara iritsi ziren esperantza honeko lurmuturra biratuz, eta, ondorioz, piperbeltzaren sorburura iritsi ziren. Tontokeria badirudi ere, piperbeltza nahiko eskuragarria da gaur egun, baina espezie horiek bitarteko barik itsaso zekarri zituzten lehenak bihurtu ziren. Mediterraneoaren blokeo turkiar bat zegoen. Ekialdetik zetorren guztia iristea eragozten zuena. Garai hartan oso aberatsak ziren Mediterraneoko errepublikak, hala nola Venezia, Genova, Pisa eta abar, Mediterraneoko merkataritza monopolizatzen zutenak. Orduan hori turkiarrek mozten dute, zerga asko kobratzen dira eta portugaldarrek esaten dute. Beste bide bat bilatu behar da. Hori da, hain zuzen, ia 100 urtez egiten dutena, Malabarreko kostaldera iritsi arte, han piperbeltza dagoelako. Garai hartan, portugaldarrak ziren nagusi ibilbide horretan, eta Espainiako erregeak kalde berera iritsi nahi zuen, baina, Tordesillaseko itunaren arabera, ezin zuen ibilbide hori jarraitu, debekatuta zegoelako, lerro bat baitzeukan portugaldarrentzat zela esanez. Orduan, mendebalderako bidea bilatu behar da, hori kolonek saiatu zuen, jakina, ez zuen lortu, eta horixe da bidaia honen helburua. Bitxikeriak bitxikeria, Hego Amerikan garai hartako eszena kanibal tipiko bat agertzen da. Beso eta hankekin giza barbakoa egiten ari dira. Kanibalen elezaharra Hego Amerikan, egia esan, benetakoa zen, asko agertzen da mapa hauetan oso gauza deigarria delako. Zer da hemen ikusten dugun hau, ia horri xilografiko bat hartzen duena. Izan ere, 1516an espezien garrantzia ikus dadin, Portugaldarrak 1512an iritsi ziren Moluketara, ibilbide hori jarraituz, espezien prezioen zerrenda bat da Kalikuteko merkatuan, eta nondik datorren. Intxaur muskatuak hause balio du, hiltzeak hause balio du, jengibreak hause balio du. Hori guztia, orain prezio eskuragarriak dituena, zerrenda batean agertzen da, nondik datorren eta zein den prezioa esanez. Hain zuzen ere, hiltzea da garestienetako bat, oso uarte gutxiko artxipelago txiki batean azten zena, oso txikiak, volkanikoak, Moluka uarteak zirenak. Iraganean egindako transplante saiakera guztiek huts egin zuten. Hau aurreratzen dut, holandarrak gara iritsi zirenean, dena suntxitu zuten, eta heriotza zigorrarekin hiltze landare bat ateratzea debekatu zuten, monopolioa izorratuko zielako. 10. Ba, bidaiaren aurrekarietara pasatuko gara. Bidaia baino lehengo irudian jarraitzen dugu. Goiko hau 1517ko Indiako ozeanoko karta nautiko portugaldarra da. Bertan, lehenik eta behin, portugaldarrek ezagutzen zutela ikus daiteke,
eta ondo baino hobeto islatzen du Portugaldarrek Moluketara iritsi aurretik jarraitutako ibilbidea, Afrikako kostalde osoa inguratzen duena. Hori guztia, urteekin, Melindreko kostalderaino iristea, Indiako ozeanotik salto egitea eta hemen ikusten dugun guztia, toponimo zerrotulatuta, hori da ezagutzen zuten zati bakarra, espeziak handik zetozelako. Eta 1512an Moluketara iritsi ziren, eta beraientzat interesa zuen bakarra kartografiatu zuten. Hor ikusten dugu Molukak agertzen direla. Eta hau izango litzateke Molukak agertzen diren eremu handi bateko lehen eskualde mapa. Estatuko sekretu handia zen. Beheko hau kartografo honen seme batena da, Jorge Reñelena, eta 1519an karta hau egin zuen, bidaiaren aurretik. Carlos erregea kontratatu zuen Espainian. Errege errolda hori, duen egitura ikus daiteke, erdibituta dago, Tordesillasko itunaren lerroa hauxe da, Espainiari dagokion zatiarekin eta Portugali dagokion zatiarekin, Gaztelako eta Portugalgo banderekin. Eta hemen bitxikeria bat. Kartografo portugaldar batek egina da. Kartografo horrek desertatu egin du, Komatxo artean, Espainiako erregearen zat lan egiteko, eta Molukak kokatzen ditu, ez ezagunak Espainiaren zat. Hemen, legenda batekin dio, Maluko uartea da, eta hortik dator hiltzea. Eta asmo politikoarekin, Espainiaren zat lan egingo duenez, Espainiako hemisferioan kokatzen ditu, eta hemen dago eztabaida. Molukak lerroaren alde honetan daude ala bestean. Ziurgabetasun horren arabera, garai hartako dirutza jokatzen zen, hau da, une hartan zegoen aberastasun handiena. 1519. Urtea atzean utzi dugu. Hau da Carlos erregearen gortean zegoen irudia, ezagutzen zen mundua nolakoa zen, Rio de la Plataraino. Aurreko espedizioa Rio de la Platara iritsi zen, eta handik aurrera ez ezaguna zen. Magallanesen helburua, eta hori da onaino ekarri zuen planak, kontinente Amerikarra zeharkatzeko pasabidea aurkitzea zen, nolabait esateko, espezieriara iristeko oztopotzat jotzen zena. Une hartan inork ez zuen Amerika aberastasun iturritzat ikusten, urrea eta zilarra beranduago iritsiko ziren, Moluketara iristea eragozten zuen traba erraldoi bat baizik. Izan ere, Magallanesek, informazio portugaldarra zuena, esaten zuen. Nik ezagutzen dut non dagoen pasabidea. Antonio Pigafetta, kronikagileak, bidaiaren egunkari bat idatzi zuen, interneten deskarga daitekeena. Liburu xume eta bitxi samarra da, eta kronistak dio Magallanesek bazekiela itsasarte ezkutu batetik igarotzea beharrezkoa zela, Portugalgo erregearen liburutegian gordetako mapa batean ikusi zuen, Martin Bohemiakoak eraikia, oso kosmografo bikaina. 11. Magallanesek uste zuen pasabidea ikusi zuela, baina, egia esan, bere informazio okerra globo honetatik zetorren, Joanes Estxonerrek gaizki ulertutako portugaldar kontakizun baten bidez, gutxi gorabehera Rio de la Platan pasabidea zegoela uste zuen. Rio de la Plata zen espedizioan pasabidearekin nahasten zuen guneetako bat, 200 kilometroko zabalera baitzuen, nabigatzen jarraitzen baitzuten eta ur gazia baitzegoen. Gora igo eta ur geza dagoela konturatu arte, eta honela diote. Hau ezin da pasabidea izan. Eta kostalde Hego Amerikarrera iristen dira berriro, nekez nabigatuz. 12. Irudi gehiago, 1519koa edo justu aurrekoa. Bada atlas bat, Miller izenekoa, Portugalgo Manueli puntua erregeak Carlos erregeari oparitutakoa, Portugalgo Isabela izparekin ezkondu zenean. Badirudi bere koinatua, Espainiako erregea, nahasteko asmoz egina dagoela. Karta nautiko guztiak oso zuzenak dira, eta bi edo hirukartek baino ez dute informazio zentzugaberik. 1519an munduaren irudi hori ezinezkoa zen Portugalgo gortean. Izan ere, Erdi Aroko mapamundi bat da, eta Indiako ozeanoa itsaso itxi gisa agertzen da. Teorietako bat da Carlos erregearen gana iritsiz gero ibilbide berriari ekitera desanimatuko zuela, ez baitzegoen inolako pasabiderik inon. Beraz, asmo politikoz egindako mapa da hau. Jakina, konposizio baldarra da, ezinezkoa zen hori Portugalgo gortean pentsatzea. Hemen badago bidaiaren ondorengo aipua, baina garai hartako lehiaren ideia ematen duena, Espainiak Portugalen duen enbaxadorearena, erregeari honako hau idazten diona. Jakin dut pilotu portugaldar batzuek kargua izan dutela eta oraindik dutela, Indiarako nabigatzeko dituzten kartak aldatzeko, bide asko moztuz,
Moluko bere aldean kokatzeko. Zer dio honek? Badakigu Portugaldarrek beren kartak faltsutzen dituztela, badakigu nahita filtratzen dituztela informazio okerrarekin, eta Malukorako navigazio tartea laburtu egiten dute Portugaldarren aldera etor dadin, uarte horien jabetza eskatuz. Izan ere, garai hartako arazoa da longitude geografikoa, hau da, ordu tartea, oso zaila zena neurtzea, ez zegoelako tresnari kronometroa agertu arte. Orduan, milaka kilometroko ziurgabetasun gune bat zegoen, eta, Molukak justu hor zeuden. Orduan, inork ez zekien hori nola egin. Geroago, ara espezieriaren flota iritsi zenean, Espainiako eta Portugalgo bi erregeak akordio batera iritsi ziren 1529an. Espainiako erregeak egiten duena zera da. Nik Molukak baitzen dizkizut, hau da, oraingo zuzten dizkizut norenak diren erabaki arte, eta trukean 350.000 urrezko dukat eskatzen dizkizut, neurriz gaineko kopurua. Eta, tira, kontua da Molukak Portugaldarren aldean zeudela benetan, eta, horregatik, bere aldean zegoen zerbait saldu zion, eta gainera, jakina, ez zuen inoiz erreklamatu eta ez zion ezertarako balio izan. Ez hori bakarrik, Portugaldarrak, hamarkada gutxi geroago, kanporatu egin zituzten Holandarrek, eta, ondorioz, negozioa ere amaitu zitzaien. 13. Hona hemen armada prestatzeko dokumentu batzuk. Garai hartako dokumentazio asko gordetzen da Indietako artxiboan, eta hauek bitxiak dira. Adibidez, tripulatzaileen zerrendako faksimile bat, bere gorentasunak espezieriaren aurkikuntzara bidaltzen dituen ontzietako jendearen zerrenda, Fernando de Magallanes kapitain nagusitzat duena, eta hau da horrietako bat. Eta Trinidad itsasontzian Hernando de Magallanes kapitaina agertzen da. Hemen markatu dugu, kaligrafia zaila delako. Elkano ere agertzen da eta Gaspar de Quesada, exekutatuetako bat, San Julianen gertatutako matxinadagatik eriotza zigorra jaso zuena. Bada beste zerrenda bat soldatekin, bakoitzaren karguaren arabera. Kasu honetan, Juan Sebastian Elkano, Getariako bizilaguna, alakoaren semea, isa soldata, 6 hilean behin eta aldez aurretik obratutako soldatak. Izan ere, ez ziren tontoak, eta gehienak, gertatu zen bezala, ez ziren itzultzen, edo bazekiten ez zirela itzuliko. Orduan, soldatak hemen geratzen zitzaizkien oinordekoei. Sevillatik Bostontzitan abiatu ziren 250 tripulatzailetik 18 bakarrik itzuli ziren, eta Bostontzitatik Victoria bakarrik. Jakin izan balute, seguru asko ketzuten izena emango. Baina horrek orduko bidaien zailtasuna erakusten du, 3 urtetan ia denak hil ziren, baten bat desertatu egin zen, beste batzuk Portugaldarrek preso hartu zituzten eta tantaka itzuli ziren urrengo urteetan. Kapitulazioak ere badaude, erregearen eta Hernando de Magallanesen arteko kontratua, eta Rui Faleiro, bere bazkidea, historiak kapur bat ezkutatu duena, baina Magallanesi hauxe esan zion kosmografoa horrek. Nire kalkuluen arabera, okerrak baitziren, Molukak kalde Espainiarrean daude, beraz, eskai ezaiozu, zoaz plan honekin Espainiako erregearen gana eta kontrata zaitzala. Magallanesi etzioten jaramonik egin Portugalen, naiz eta Portugaldarra izan, asko haserretu eta bere zerbitzuak eskaini zizkion Carlos erregeari. Armadaren kostuari zegokionez, dena zuten zerrenda batean, salgaiak, janariak eta elikagaiak, zeramatzaten gauza guztiekin, eta partida handi bat salerosteko zeramatzaten objektuena zen. Ispiluak, kontuak, oialak, ez dakit zer, espezien truke aldatzeko. Eta, alde horretatik, barregarria da mendebaldeko leporatzen zaiela indigenak engainatzen saiatzea, gauza baliotsuen truke trapuak eta ispilutxoak emanez, naiz eta alderantzizko zentzuan berdina izan, ispilu batzuk eta aizto batzuk ekartzen dizkigute, oso baliotsuak direnak, zuaitzetan azten den eta ezertarako nahi ez dugun gauza batengatik. Hau da, kontzeptua elkarrekikoa zen. Ean hork aldatzen zion besteari baliorik ez zuen gauza bat, balioa zuen zerbaiten truke. 14. Abia puntuko portuak. Sevillan prestatzen dira espedizio guztiak kontratazio etxea sortu zenetik, monopolioa bertan baitago. Eta 1519an Sevilla nolakoa zen erakusten duen erreprodukzio modernoa da eta, hain zuzen ere, Guadalquivir, Trianako zubia, katedrala, Atarazanoak, arrabalak, eta Guadalquivirren amarratuta, Indietako lasterketako ontziak.
hemendik guztiak kateratzen ziren monopolioagatik. Eta hori Sepigafekaren aipua. 1519ko abuztuaren 10ean, San Lorenzo egunean. Armada Sevillatik irten zen, itsasportua ez dena, ibai portua baizik, gero Guadalquivirretik 40 edo 50 kilometro ibilbidea geratzen zen, Sanlúcarrera iristeko, irteera lekua. 15. Beste hau 1588ko bista bat da, Sevillako Civitatis Orbisterrarum, hirien lehen atlasaren bilduma batena. Hau erreprodukzio bat da, baina eskuineko beste honetan, garai hartako gutxi gora behera, elementu berberak ikus daitezke, eta ikus daiteke Guadalquivir ibaian itsasontzi asko daudela, irteteko prest. Izan ere, hemen agertzen da urrearen dorrea, gaur egun ere hor jarraitzen duena, garai hartako marrazki guztietan agertu ohi den, Las Muelas portuan salgaiak kargatzen ziren garabia zegoen lekuan. Eta hori Sanlúcarren ikuspegia da. Sanlúcar eta Sevillaren arteko tokiko edo eskualdeko lehia dago, biek diotelako, bakoitzak bere arrazoiarekin, espedizioa atera zen tokia dela. Benetan Sevillatik abiatu zen, baina egia da Sanlúcar de Barrameda atera zela itsasora. Bada, hor ikus daitezke espezieriaren ontziak Sanlúcarrera doazenean. 16. Hau 1569ko Ortelius-en Andaluziako mapa bat da, hemen Sevilla agertzen da, Guadalquivirretik Atlantikora jaitsiko lirateke. Eta beste hau Afrikako kostaldearen eta Kanariar uharteen mapa da, baita Orteliusena ere, gutxi gora behera garai berekoa, 16. Mendearen amaieran, Kanariar uharteak kateratzen baitira, Indietako lasterketako espedizio guztiek beti Kanarietan geldialdia egiten zutelako. Ura eta elikagaiak biltzeko aprobetxatzen zuten, beste marinelen bat biltzeko, konponketak egiteko, edo zer. Kasu horretan, geldialdi tekniko bat egin zuten Tenerifen, eta denbora behar izan zuten handik ateratzeko, zurrumurruak iritsi zitzaizkielako Portugalgo erregeak kontzidiori geldiarazteko asmoa zuela, jakinik espedizio bat zegoela Moluketara iristeko, bereak jotzen zituena. Orduan han egon ziren, albisteen zain. 17. 1927ko globo honetan oso ondo ikusten dira korronte ozeanikoak. Garai hartan, korronteen eta haizeen norabideak erabat baldintzatzen zuen navigazioa. Lurraren errotazioak eragindako efektu fisiko baten ondorioz, Coriolis efektua deiturikoa, korronte ozeanikoak eta aire masak, oro har, ordutegi norantzkoan mugitzen dira ipar hemisferioan eta ordutegiaren aurkako norantzkoan hego hemisferioan. Zer esan nahi du horrek? Kanarietan kortxo bat botaz gero bera bakarrik iritsiko dela Ameriketara. Ez dago hain erraza itzultzea, itzulerako bidea aurkitu behar delako. Zer egiten zuten Portugaldarrek Indiara iristeko? Lehenik eta behin, ia 100 urte pasa ziren, pixkanaka, Afrikako kostaldean zehar. Eta ekuatoreraino oso ondo, aldeko haize eta korronteek eramanda. Ekuatorea zeharkatu zutenean kontrako norabidean zituzten. 1500. urtean konturatu ziren hemendik jaitsiz gero, kostaldetik urrunago, ekuatorea zeharkatu eta korronte horrekin elkartzen zirela. Askoz ere distantzia handiagoa egiten bazuten ere, azkarrago iristen ziren. Portugaldarrek Volta do Mar deitzen zioten horri. Eta itzultzeko gauza bera egiten zuten kontrako norabidean, Atlantikoan buelta bat eman eta Azoreetatik igarotzen ziren, pasabide ohikoa baitzen. Hau bitxikeria bat da. Ozeano Barearen kasuan, etzen itzulerako ibilbidea ezagutzen, antzeko eskema bat sumatzen da, eta, hain zuzen ere, Magallanes eta Elkanoren Moluketarako espedizioa iritsi zenetik, Espainiako errege erreginek kantolatutako 45 bidaia behar izan ziren itzulia ahal izateko, eta ez zuten lortu, ez baitzuten itzulbiderik aurkitzen. 1565 arte, Legazpi eta Urdanetaren espedizioak, batez ere Urdanetak, itzultzean, Mexikora joateko korrontea aurkitu zuen iparralderantz nabigatuz. Amerika zeharkatzeko, Magallanesko itsasartea utzi zen, nahiko arriskutsua eta praktika ezina zelako, eta Panamako istmotik pasatzen hasi zen. 18. Beno, onaino ikusi dugu Atlantikoa zeharkatzen dutela, Ameriketara iristen direla, eta denbora dezente ematen dutela, pixkanaka, pasabide baten bila ikusten duten sarrera garrantzitsu bakoitzean. Rio de la Plata ibaian inguratzen dute, aurrera jarraitzen dute eta matxinada bat dago San Julianen.
Tripulazioa nekatuta dago Magallanesek ez duelako ezer azaltzen, eta beldur dira itsas zabalean traizio bat egongo ote den, eta, gogo piztuta, itsasartera iristen direnean ia, matxinada bat gertatzen da. Matxinada hori azkar isiltzen du Magallanesek, heriotzara kondenatzen ditu asko eta asko, eta gero barkatu egin behar izaten die. Izan ere, kondenatutako guztiak hilko balitu, ezin izango zuen jarraitu. Beraz, askori, besteak beste matxinatuetako bat zen Elkano, barkatu egiten die. Eta beste batzuk, buruzagiak, horiek bai, batzuk exekutatu eta pare bat Patagonian uzten ditu, heriotzara kondenatzea bezalaxe. Portugalgo informazioa duten Atlas Nautikoak dira. Kasu honetan, ezkerreko hau, ikusten dugun bezala, hegoaldera begira dago, Magallanes itsasartea hor dago, bidaiaren ondorengoak dira, jakina. Kuriositatea da europarrak ispiluak, metalezko tresnak, txakur bat eskaintzen ikusten direla indigenekin merkataritzan aritzeko. Hauek Brasilgo makila eskaintzen diete, hau da, tindu gorria lortzeko erabiltzen den egurra. Eta horregatik deitzen diote Brasil, brasa edo txingarraren koloreagatik. Hori zen Portugaldarrek Brasildik lortzen zuten aberastasun nagusia, eta etzen gauza handia. Animalia exotikoak ikusten dira, azken batean, Atlas oso apaindu honetan koadro kostumbrista bat. Eta eskuineko hau beste atlas bat da, hau ere Amerikako kostaldekoa, Magallanes itsasartera iritsi arte. Eta hemen eszena bitxiak ikusten dira, bidaia honetan jaiotzen den Patagoniar erraldoien kondairarena bezala. Igafekak eta beste batzuek kontatzen dute erraldoiak aurkitu zituztela Patagonian, eta Patagones deitu zietela, horrela deitzen zen erraldoi mitikoa kontakizun batengatik. Egia da hango indiarrak nahiko altuak direla eta garai hartan ere hala izan behar zutela. Eta noski, garai hartako europarrak, metro eta erdi neurtuko zutenak, bi metroko tipo batekin topo egitean, erraldoi bat iruditzen zitzaien. Izan ere, inork ez zuen hori gezurtatu, baina ez da erraldoiaren arrastorik aurkitu. Jakina, ez ziren erraldoiak, oso jende altua baizik. Igafekak aipatzen du. Irla hauetatik urrunduz, gutxien espero genuen egun batean, gizon handi bat etorri zitzaigun, hain altua, burua gerrira ozta-ozta iristen gatzaizkiola. Gure kapitainak Patagones izena eman zion herri honi. Hortik dator Patagoniaren izena. Gezurrik esaten ez zutenaren froga da bi edo hiru ontziratu zituztela Espainiara ekartzeko eta, horrela, erakusteko, hain zorte txarrarekin, bistan denez, heriotza tasa oso handia zela, eta hiltzen ziren lehenak Patagoiak izan zirela. Jakina, ez baitzeuden hain ohituta ontzi batera, horrelako bidaia batean. Hau da, haietako inorretzen itzuli erraldoiak ziren ala ez jakiteko. Beno, beste gelara itzuliko gara. 19. Azkenean, Magallanesko itsasartera iristen dira, eta han bertan desertzio bat gertatzen da. Itsasartera iritsi baino lehentxeago, bostontzietako bat, Santiago, arkaitzen kontra jo zuen, salgaiak erreskatatzea lortzen dute. Eta abar. Itxasartean, hainbeste bihurgune daukanez, Magallanesek bide banatzeetan barrena bidaltzen ditu ontziak igaro bidearen bila, eta horietako bat, San Antonio, Espainiara itzultzen da. Besteak baino lehenago iristen da, eta kontatzen du Magallanes tirano bat dela, erregearen ordezkariak hil egin dituela. Beraz, Magallanesen familia zoritxarrean erortzen da. Emaztea pobrezian hiltzen da, seme bat du, eta hura ere hiltzen da. Jaio berria. Urte eta erdi geroago iritsiko zirela jakin gabe, pentsatzen baitzuten jasandako nekeekin eta jarraitutako ibilbidearekin ez zirela itzuliko, baina itzuli egin ziren. Izan ere, espedizioa Victoria ontziarekin itzuli zenean, gauzak kaldatu egin ziren. Beste testigantza iritsi zen, eta San Antonio itsasontzikoak izan ziren espetxeratu zituztenak, aske baitzeuden. Hau 16. Mendeko karta Portugaldar bat da. Luxuzko karta baten erreprodukzioa da, urrez apainduta, eta abar, non Magallanesko itsasartea ikus daitekeen. Eta gauza bitxi bat, garai hartan itsasartea ezagutzen zen, baina ez hegoalderago zegoena, eta pentsatzen jarraitu zen, ia 100 urtez, bazela kontinente austral handi bat, aurrerago ikusiko dugun Ortheliusen ondorengo mapan ikus daitekeen bezala. 1616 arte iraun zuen horrek. 20. Magallanes itsasartearen eta Tierra del Fuegoren mapa eguneratuagoa, 1640koa. Mapa holandarra da.
Holandarrak izan ziren hornos lurmuturra biratu zutenak, Magallanes itsasarteko bidea oso gogorra zelako, arriskuz eta ondoratzez betea, eta bide errazagoa bilatzen saiatu ziren. Nolanahi ere, etzen oso bide egokia merkaturatzeko. Espainiarrek itzulbidea aurkitu zutenean, Filipinetara iritsi eta Mexikora itzultzen ziren, Panamako istmoa lehorrez zeharkatzen zuten merkantziekin eta Atlantikotik jarraitzen zuten, Magallanes itsasartetik buelta eman beharrean. 21. Hemen Pigafekaren aipua. 1520ko azaroaren 28an, asteazkena, itsasarte hartatik aldendu ginen itsasoan murgilduz berehala, eta Ozeano Barea izena eman genion. 3 hilabete eta 20 egun hauetan itsaso bareko 4000 legoa inguru egin ditugu, itsasbide bakar batean, benetako baketsua, orain arte ez dugulako ekaiz nabarmenik ezagutu. Ozeano Barea, oker, baketsu edo bare bezala bataiatu zuten, bere zoritxarrerako, ez zutelako haizerik aurkitu, eta, izan ere, hilkortasun handia gertatu zen Ozeano Barean zehar ekuatoreko barealdiengatik. Ozeano Barea, dakigunez, ez da hemen jartzen duten bezain baketsua, baina honela bataiatu zuten. Eta, hain zuzen ere, 1540ko Amerikako mapa hau, musterrena, Mare Pacificum deitzen lehenetarikoa da. Lehen zuen izena Mar del Sur zen, 1513an Núñez de Balboak Panamako istmotik ikusi zuena. Bitxikeria gehiago, nao baten marrazki bat agertzen da, Victoria, ohiko motiboa den beste barbakoa kanibal bat. Aurreko mapa batean bezala, non pertsona bat sutan erretzen ari ziren, makila batean sartuta, eta jirabiraka ari zitzaizkion ura jateko. 22. Mapa hau oso tipikoa da, espedizioen ikonografikoa. Ozeano Bareko lehen mapa da, 1589koa, Ortelius kartografoarena. Hemen, hegoaldean, lurralde australa edo magallanikoa jartzen du, oraindik ezagutzen ez dena. Eta hau Victoria itsasontziaren grabatu bat da, esaten duenean. Prima ego belibosis ambibikursibus orbem. Famatu egintzen poema bat da, gutxi gora behera honakoa esaten du. Ni izan nintzen lehena mundua bela zinguratzen. Victoria itsasontzia hitz egiten du. Zure kapitaintzapean, Magallanes, itsasarte berri batean zehar gidatua. Mundua inguratu nuen eta horregatik merezita Victoria dut izena. Belak nire egoak dira, nire saria, loria. Nire borroka itsasoarekin da. Hau da, seguru asko, itsasontzian inoiz ibili ez den egindako grabatua, belak haizetan puztuta daudelako eta banderatxoak kontrako norabidean doazelako. Haizea kandelak bultzatzen ari bada, banderatxoek ere aurrera egin beharko lukete. Jakina, ez zuen zertan jakin, marrazkilaria zelako, grabatzailea. 23. Munduko mapa, bidaiaren ondorengo irudiarekin, baita musterrena ere, Magallanesko itsasartea ikus daitekenean, eta ipar mendebaldeko pasabide bat zegoela uste zuten. Izan ere, Amerikako iparraldetik onela dio. Itsasarte honetatik Moluketarako bidea irekitzen da. Ipar mendebaldeko pasabide hori etzen existitzen. Bitxikeriak, Ozeano Barekoa eta nola Temistitan, hau da Mexiko, Zipangori itsatsita dagoen, hau da Japonia, Marco Polok eman zion izena. Zergatik? Izan ere, horixe da mapa komertzialen irudia, publiko zabalaren gana hamarkadetako atzeratua iristen zena. Irudietan neurri egokiak gorteetan erabiltzen ziren, ultrasekretuak ziren eta Portugalen, garai hartan, heriotza zigorra zegoen informazio hori zabaltzegatik. Gero, ofizialki, ez ikusiarena egiten zuten. Irudi hori oraindik deformatuta iristen zen, munduko neurri txikiekin, eta Asia Amerikarekin elkartzen da. 24. Aurrera goaz. Moluketara iritsi aurretik, lehenik Mariana uharteetara iristen da espedizioa, eta gero Filipinetara. Eta Magallanes hil egiten da indigenen aurkako topaketa batean, beharrezkoa ez zena, baina indarrera kustaldi egin nahi izan zuen. Eta bere artilleriarekin fidatuz, besteek ezagutzen zutena eta beldurra ematen ziena, oso kopuru txikiagoan, indigenen talde bati aurre egin eta bertan hiltzen dute. Orduan, espedizioa bururik gabe geratzen da Moluketara iritsi baino lehentxeago, horixe baitzen bere plan eta bidaia handia. Maximiliano Transilvano, bidaian etzegoen beste kronista bat, honela zion. Magallanes hil eta 8 hilabetera, 1521ko azaroan, Moluka uharteak aurkitu zituzten,
espezieriaren jaioterri bera, eurengatik oso desiratuak. Magallanes hil ondoren, Zeburen traizioa dator. Bertako kazike batek kafari batera gonbidatzen ditu denak, trampa bat jartzen die eta 26 hiltzen dituzte, espedizioko buruzagi guztiak. Geratzen diren hiru ontziak gobernatzeko ez dute jenderik, eta horietako bat erretzea erabakitzen dute, Concepción izenekoa. Gainera, zura hondatzen duen molusku xilofago bat zuen, Broma izenekoa. Orduan erre egiten dute eta bi ontzi geratzen dira, Tidorera iristen direnak. 25. Horren ondoren, hilabete batzuk ematen dituzte irletako labirinto horretan nabigatzen. Molukek ez zekiten non zeuden, hainbesteraino azkenean bertako pilotuak baitzen dituztela eta esaten diete. Moluketara eraman nazazu bai ala bai. Espezieriako uarteetara, indarrez, eta Moluketara iristen dira, non usaiako hiltzea bilatzen zuten. Hiltzea, piperbeltzarekin, kanelarekin, intxaur muskatuarekin eta jengibrearekin batera, merkantzia oso garestiak ziren. Zehazki, hiltzea 5 uarte txikitan baino etzen jaiotzen, munduko beste muturrean, ez ezagunak, Molukak zirenak, nahiz eta non zeuden jakin, aurkitzeko zailak. Eta intxaur muskatua 100 kilometrora azten zen, Banda izeneko beste artxipelago nimino batean. Beste inonetzen naturalizatzen, eta horrela mantendu zen mende batzuetan zehar, botanikari frantses batek kazi eta landare batzuk Lapurtu eta Maurizio uartean landatzea lortu zuen arte. Hortik aurrera, prezio eskuragarrian daukagu supermerkatuetan. Ba, hauek bilatzen zutenaren adibideak dira. Hiltzea, hurbiltzen bazarete, usain handia dutela ikusiko duzue. Hori guztia egoera honean iristen zen hainbat urtez bidaia egin ondoren, ez ziren merkantzia freskoak. Eta bitxikeria bat, erregeak elkan hori bere balentriagatik ematen dion ezkutua. Ziur asko, askok ezagutzen dute hori, lurreko globoa du, Primus circumdedistimeleloarekin. Baina hemen, armarriaren erdialdean, garrantzitsuena agertzen da. Bi kanela adar, 3 intxaur muskatu eta 12 hiltze. Hori jendea konturatzen ez den detaile bat da, erregeak espezien bidaiaz estimatzen zuena. Munduari bira ematearena eta hori oso ondo zegoen, baina benetan estimatzen zuena interes komertziala zen. 26. Moluketara iritsi aurretik, Pigafetak esaten du. Portugaldarrek esan dute Molukak itsaso erabiliezin batean kokatuta daudela, baxuz josita eta egura txalainoz estalita dagoelako. Hala ere, gu kontrakoa egiaztatu genuen, inoiz ezkenituen aurkitu 100 brazaur baino gutxiago. Portugaldarrek zabaltzen zuten desinformazio artean zegoen itsaso oso arriskutsua zela, oso latza, baxuak zeudela eta ontziak kondoratu egiten zirela. Hainbeste Miller Atlasaren mapamundi zirkularren gainagarri hori aipatu dugula. Hau da Atlas Millerren barruko beste mapa, errealitatearekin bat ez datorrena eta, ez kasualitatez, Moluketakoa da, hemen Portugalgo banderarekin agertzen dena. Kartografo portugaldarrak, beste batzuek ikus dezaten, pozoitutako mapa batean, irla labirinto egin ezina marrazten du. Baxu gerriko bat, hain zuzen ere, espainiarrek handik etorri behar zuten mendebaldetik, eta, hori gutxi balitz, existitzen ez den kontinente batek mendebaldeko sarbidea izten du. Mapa hau, berriz diot, 8 urte lehenago Molukak ezagutzen zituzten jaunentzat zentzugabekeria da. Baina ez da zentzugabekeria, nahita egina dago, zalantzarik gabe, nahasteko. Espainiako enbaxadoreako hartarazten zuen hori Pigafetak berriro esaten du. Iritsi gara eta Portugaldarrek kontatzen zutena ez da egia. Hau da, ez da ezinezkoa, ez da pentsatu ere. Eta hau mapa holandar bat da, Joannes Jansoniusena, 1643koa, non, lehen aldiz, Moluka uarteak eskala handian agertzen diren. Eta 5 hauek dira. Ternate, Tidore, espainiarrak iritsi ziren lekura, Mutir, Matxian eta Batxian. Beno, beste hau ere badago, Dilolo uartea, irla handiagoa, baina lehen 5 irla volkaniko horietan azten zen hiltzea. Hori izan zen espainiarren, portugaldarren, holandarren eta ingelesen arteko liskar militarren arrazoia, mende bat baino gehiagoz. 27. Aurrera jarraitzen dugu, Moluketara iristen dira, oso denbora gutxi daude. Distantzian, bidaiaren erdia da. Moluketara 2 ontzi baino ez dira iristen, Santiago ondoratu zela ikusi dugu, San Antonio desertatu eta Concepción erre egiten dute. Tidorera iristen direnean,
negozioak egiten hasten dira. Hiltzeak kargatzen dituzte, eta han mendebaldarren bat zebilen. Portugaldar batekin topo egiten dute eta, Malaisiarren joan etorriak direla eta, zera esaten die. Portugaldarrek badakite hemen zaudetela, ontzidi bat prestatzen ari dira ona etortzeko. Horrela, hilabete pasatxoan, hiltze pilaketa egiten dute eta berehala ateratzen dira handik Portugalgo armada iritsi baino lehen. Eta une horretan sortu zen benetan munduari bira emateko garaia, ordura arte merkataritza bidaia bat zelako, ozeano baretik joan eta leku beretik itzultzeko aginduekin, Portugaldar domeinuetan ez sartzeko eta koinatuen artean gatazkarik ez izateko. Geratzen diren bi ontziak, Trinidad eta Victoria, abiatzen direnean, Trinidadek urak egiten dituela konturatzen dira. Konponketan utzi behar dute eta une horretan Elkanok Trinidadeko pilotuari honako hau esaten dio. Zuk ikusiko duzu zer egiten duzun. Abiatuko zarenean, zu saiatu erregeak esandako itzulbidea egiten, eta ni Portugalgo bidetik joaten naiz, urtero egiten baitute, ezaguna da eta iristen dira behintzat. Legez kanpokoa da, harrapatzen bagaituzte, atxilotu egingo gaituzte, zigorrak larriak izango dira, baina Portugalgo bidetik joango gara. 28. Eta Ferrer Dalmau Kuntzi Museorako margotu zuen koadroaren erreprodukzio honek, asko zandiagoa dena, Victoriako tripulatzaileek, Elkanok besteak beste, Trinidadekoei agur esan eta alde egiten duten unea ilustratzen du. Ez ziren berriz ikusiko, Trinidad, konponketen ondoren, ozeano barera itzultzen saiatu zen, baina ez zuen aizerik ez da aldeko korronterik aurkitu eta Moluketara itzuli behar izan zuen, egoera penagarri eta hilzorian. Eta ez hori bakarrik, iritsi zenean Portugaldarrak aurkitu zituen zain, eta amore eman zuten. Gehienak hil egin ziren, eta batzuk preso hartu ondoren itzuli ziren. 29. Elkano Sevillara iritsi da 18 tripulatzaile horiekin eta borondatez ontziratutako indigena batzuekin. Horietako bat, hain zuzen, hemen agertzen da. Orduan, Elkanok, ontzitik jaitsi gabe, gutun bat bidaltzen dio erregeari, eta bertan kontatzen dio zer egin duen, espezieriara iritsi dela, ez dakit zer, eta, gainera, esaten dio. Gogoan izan Kabo Berden zureetako 13 dituzula, duela aste batzuk utzi genituenak, eta zure koinatuaren aurrean, Portugalgo erregea, bitarteko izan, aska ditzan. Izan ere, aste edo hilabete batzuk geroago askatzen ditu. Era berean, Koruñan espeziekiaren kontratazio etxea sortzea gomendatzen die, ibilbide hori sendotzea lortzen bada, espezien negoziazio oinarri gisa ezartzeko. Lehenik, Sevillari monopolioa kentzeko, eta, bigarrenik, Europako iparraldeko portuetatik hurbilago zegoelako aitzakian, Anberesetik, adibidez, non espeziekin salerosten baitzen gehien. Azkenean etzen alako kontratazio etxerik izan, ondorengo Moluketarako bidaia guztiak oso txarrak izan zirelako. Eta gutunaren amaieran, aipamen bitxia, lortu duten guztia esaten dio, hiltzeak bezala, eta hauxe azpimarratzen du. Baina majestateak jakingo du gehien estimatu eta eduki behar duguna zera dela, munduaren biribiltasun guztia aurkitu eta itzuli dugula, mendebalderako joan da ekialdetik itzuli garela. Hau da, kontuan izan bidaia bete dugula, eta horregatik ematen dio ezkutu hori, eta, gainera, garrantzitsuena da munduari bira eman diogula. 30. Bidaia ondoren, errege erroldak eguneratuta agertzen dira. Errege errolda gorteetan bakarrik ezagutzen zen mapa ofizial eta sekretuaren kopia zen. Salbuespen batekin, Portugaldarrak oso jeloskorrak ziren, baina Carlos erregeak, edo enperadoreak, garai hartan, Moluketako informazio eta kartografia hau iristen zenean, norenak ziren eztabaidatzen ari zirenez, errege erroldak banatzen zituen, Europako agintari guztiei, erreklamazio politiko gisa, opari gisa. Molukak Espainiako aldean jartzen ditu, baita horri buruzko legendak ere. Bespuzioren honetan bezala, oso argigarria dena. 1526koa da, New Yorkeko Hispanic Society-en edago, Giovanni edo Juan Bespuziok egina, Ameriko ospetsuaren ilobak. Bertan, errege erroldaren egitura ikus daiteke. Tordesillaseko lerroa, Portugalgo banderak, Gaztelako banderak, eta Molukak, honako audioen legenda batekin. Gilolo eta Maluko uartea, non Gaztelako erregearen espezieria eta hiltzea jaiotzen diren. Hau da, argi geratzen ez bada, hemen jartzen dut eta, gainera, Gaztelako erregearena da.
beste bitxikeria bat, hause jartzen du. San Anton itxasartea, Hernando de Magallanesek deskubritu zuena, segur aski San Antoniok desertatu zuenarengatik. Mapak 300